Emakumeen nazioarteko egunaren harira kanpaina berezi bat abiarazi du Gipuzkoako Foru Aldundiak. Erdiak gara, izan gaitezen erdiak leloarekin. Eta kanpaina horren barruan bideo bat ere aurkeztu du. Kamera ezkutuan grabatutako bideo deigarri bat. Aktore bat ageri da bertan, segurtasun agente baten plantak eginez. Bideo horretan ikusten diren erreakzioak errealak dira. Segurtasun agentearen portaerarekiko desabostasuna erakusten dute batzuek, baina onarpena nagusitzen da. Ildo horretatik, Markel Olano diputatu nagusiak adierazi du desberdintasuna ia oharkabean bizi dugula egunero. Hain modu ohikoan maiz konturatu ere ez garela egiten. Baina horri gehitu dio datuek behin eta berriz gogorarazten digutela errealitate egoskor hori. Datuetan oinarritzen da injustu ere aurtengo kanpainaren muina. Lan eremuko eta kontziliazioaren esparruko datuetan bereziki, eta bi arlo horietan eragiteko lan egingo du Aldundiak etorkizuneko Gipuzkoa eraikitzeko. Gizon eta emakumeen berdintasunerako organoaren zuzendari Miren Elgarrestak bere aldetik herritar guztiei dei egin die, euren ikuspuntua eta datuetan oinarritutako esperientziak kontatzera, ondoren sare sozialetan partekatzeko.